Inigo Kabakasen heriotza eragin zuen pilotakada nork jaurti zuen argitu gabe dagoela eta ertzainak erantzukizunik hartu ez duela salatu du Inigo Kabakas gogoan herri ekimenak. Zer exigituko diote ertzain bati euren arduradun politiko zuzena Rodolfo Ares jaunak barne sailburu gisa kargua utzi eta inolako erantzunkizunik hartu gabe ale egin duenean? Gogoratu dute Inigoren heriotza ez dela gertaera isolatua eta ez dute ulertzen gaur egun oraindik nolatan erabiltzen diren gomazko pilotak. Inigoren heriotza azkena izan behar du, eta horretarako polizia ezberdinek erabiltzen dituzten gerra armak erabiltzeari utzi beharko diote. Polizia eredu hau agortua dago. Abian den prozesu judizialak ez duela aurrera egiten salatu dute. Idoia Mendia Justizia eta Herrizaingo sailburuak ez du iritzi bera. Ez dut nik bakarrik esaten, baita ere euren letradua esaten du argi eta garbi prozedura nahiko arin joan dela orain arte. Eta nik uste dut epaileak oso konprometitua dagoela, epailea, kasu honetan argitzeko eta azkeneraino joateko. Inigoren heriotza 6 hilabete betetzen diren honetan, familiak eta lagunek omenaldia egingo diote gaur iluntzeko 8etan Basauriko Axular plazan eta bere oroimenez plaka bat jarriko dute bertan.